Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur ekainak 13 da, astelena, bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Itziar Muro Sanduzelaiko berri emailearekin egonen gara, eta ondotik Txuri Oio antropologarekin egonen gara, Gladys del Estalen atera duten liburu berriari buruz solasean. Baina lehenik eta behin, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Ekainaren 13 zen 1813 urtean, Josep Bonapartek Espainia utzi zuen behin betikoz. Eta 1934ean, Adolf Hitler eta Benito Mussoliniren elkarrizketa izan zen Venezian. 1983ko ekainaren 13an, Pioneer 10 ontzia eguzki sistematik irteten zen gizakiek eginiko lehen gauza izan zen. 1981an, Leningrado hiriak aitzinako izena berreskuratu zuen, San Petersburgo. Eta 2007ko ekainaren 13an, Barrikada musika taldeak 1 milioi kopia saldu zituela ziurtatzen duen diamantezko diskoa saria jaso zuen. Goazen gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 13a da astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Ehunka lagun manifestatu ziren larunbat honetan Elizondoko karriketan Nafarroko 03 plataformak deituta, Nafarroko haurreskolen lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Ultzama Bailarak 11. mamiaren eguna ospatu zuen pandemiaren ondorioz 2 urtez egin gabe egon ondoren. Nafarroak eta estatuak hondakinen gaineko zerga harmonizatzea adostu dute. Eskubide Sozialetako Departamentoa 1000 plaza gehiago itundu ahal izango dituzte adinekoentzako egoitzetan eta eguneko zentroetan. Garapen ekonomikoak ibilgailu autonomo baten sorkuntza finantzatu du eta pertsonak zirkuitu itxietan garraiatu ahal izango ditu, hala nola aireportuetan edo industria ingurunetan. Nafarroko alderdi politiko, sindikatu eta eragile ugarien babesarekin kalera irtengo da torturatuen sarea datorren ekainaren 28an. Tximistek 3 sute eragin dituzte Lizarraldean, dagoeneko kontrolpean daude. Nafarroan inauguratu dira erdialdeko 25 herri batzen dituzten 312 kilometroko ibilbidea. Sebak Edarbizko historia de un maletin erakusketa ireki da Julian Gaiarre museo etxean. Eta ikus dezagun aste honetako agenda. Gaur astelena, maitasun harremanak monogamiatik at hitzaldia egonen da Labagunean 7:30. Asteazkenean, Igor Ijurra, Iruñeko Orfeoiko zuzendariak Lorenzo Ondarraren musika koralaren inguruko hitzaldia eskainiko du 7:30 Kondestable Zibiboxen. 100 urte bete ditu James Joyceen Ulisesek, eta mozorrotutako festa bat antolatu dute Karrikiri elkartean. Eta Maite Larbururen kontzertua erraldoien txokoan 8:00. Crack, Maite Larbururen lan honetan, Carlos Taronetxer eta Carlos Arantzegi musikariak dira lagun. Klarinete, baxua eta bateria jotzeko modu ortodoxoei muzin eginez, klarinete, gailu elektroniko eta bateria perkusio set bihurtuko dituzte. Haien jotzeko modu apartek ahaldundurik. Hortziralean ekainak 17, Ursula K. Le Guinen oian hitzen munduaren bueltan elkartuko da irakurle taldea 7:00 Katakraken. Eta larunbatean ekainak 18, 12:00 Duguna Iruñeko dantzariak taldeak eta bere dantzari txiki taldeak dantzarako agertokia partekatuko dute Iruñeko Burgoen plazan. Bi taldeek haien trokeo dantza generoaren antzekotasunak eta desberdintasunak erakutsiko dituzte. Ikusitzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian.
Sarkomek minbiziak eragindako heriotzen 13%, 19 urtetik beherakoetan eragiten dute. Osteosarkoma da tumoroseo ohikoena, eta nerabe eta heldu gazten artean agertu ohi da. Tratamenduak metastasi 1% ezabatzen du, gaixo guztiei eragiten diena. Aurrerapen gutxi dago beste minbizietan ez bezala, dio aditu batek. Beste lerroburu batean, Nafarroa alerta horian aste honetan 40 gradutik gorako temperatura altuengatik. Argazkian berriz, haurrak eta nagusiak ardi baten hile mozteari begira daude, eta izenburuan, Ultzama berriz ere gaztan beraz arro. 100 lagun joan ziren Larraintzarrera artisautza, gastronomia eta folkloreaz gozatzera. Eta beste lerroburu batzuetan, Rozaleko Memoriaren Institutu gisa birgaitzeko lehiaketa martxan. Eta ezkerreko koalizioak abantaila txiki bat atera dio Macroni Frantzian. Diario de Navarran lerroburuan. Euriborraren igoerak 80.000 nafar hipotekadunengan du eragina. Uztailetik aurrerako igoera baieztatu du Europako Banku Zentralak. Argazkian berriz, Xavier Isturizek, hondartza eskubaloiko aurmailako Nafarrako selekzioko jokalariak, airean biratu du Aragoiko defendatzaile batean aurrean ura luzatzen den bitartean gola saiesteko, eta izenburuan, arean ikuskizuna, Ebroko hondartza eskubaloiko txapelketak 350 pertsona bildu zituen. Eta azken berri batean, beroa gero eta handiagoa izango da Nafarroan asteak aurrera egin ahala. Gara egunkariko lerroburuan letra handietan, ezkerrak bizitza zailtzen dio Macroni. Berdinketa teknikoa dago ezkerreko aliantzaren, NUPES, eta makronismoaren ensamble artean, Frantziako legegileen lehen itzulian. Eta beheko lerroburuan, EH bai 3. indar gisa finkatu da iparralden eta kontuan hartu beharko dute. Beste lerroburu batean, Peru Abarrategi bertsolari arabarraren eta Arabako bertso txapelketako irabazlearen hitzak, arreta eta mimo pixka bat merezi dugu. Eta Euskal Herria irratian berri nagusian, Nafarroako torturaren sareak gizarte osoaren babesa eskatu du, errekonozimendua eta erreparazioa lortzeko. Elkarteak prentsaurrekoa egin zuen larunbatean Nafarroako parlamentuaren aurrean, Iruñean, ekainaren 25erako deitu duen manifestazioan parte har dezaten eskatzeko. Manifestazioa 6etan abiatuko da autobus geltokitik. Beste berri batean, genero indarkeriagatiko salaketak 17,7% igo dira, lehen 3 hilekoan. Eta azkenik, Barakoldoko hilketa matxista salatzeko protesta egin dute Iruñean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelena hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu. Goizean goiz behe-hodei dezente agertuko dira, batez ere ipar partean, baina goizak aurrera egin ahala gutxitzera egingo dute. Hegoaldean goiza eguzkitsuagoa izango da. Arratsaldetik aurrera bero-hodeiak agertuko dira eta arratsalde gau partean zaparrada trumoitsuak bota ditzake, hegoaldean bereziki. Temperatura ezer gutxi aldatuko da, kostaldean maksimoak 25-27 graduren bueltan geratuko dira eta barnealdean 30-33 gradu ingurukoak izango dira. Nafarroa hegoaldean apur bat altuagoak izan daitezke. Ipar eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Eta bihar asteartean temperaturen igoera izango dugu hizpide. Kostaldean maksimoak 30 graduren ingurukoak izango dira. Eta barnealdeko hainbat lekutan 38 graduak gaindituko dira. Ebro ibarrean bereziki, bertan balio altuenak 40 gradura hurbil daitezke. Ostarte zabalak gailenduko dira, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin tartekatuz. Arratsaldean bero hodeiak gara daitezke eta gauean zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da.
Eta arratsalde honetan, lehenengo elkarrizketan, Itziar Muro, gure Sanduzelaiko berri emailerekin gaude, arratsaldeon Itziar. Atxaldeon guztioi. Mila esker gurean egotegatik, zer moduz, beroak, nola edo ala aurre eginez, ez? Bueno, bai, aldugun moduan eramaten dugu, bai. Sanduzelaira ere iristen da. Bai, noski iristen dela, bai, gainera hor, gaude hor, zulotxo txiki batean hor sartuta eta nabaritzen da. Baina, egia da baita ere, gero gauetan, ibaitik sartzen zaigula pixkatezetasun hori, eta, eta paltzen da pixkatxo bat, egia da, baina, bai. Hortxen, errekaren behar horiek. Hori da. Itziar, aurreko batean, solasean etorri zinen, eta solasean Sanduzelaiko pixket, auzoaren egituraz, eta forma hartzen duen. Auzoak, aipatzen zenuen hor badagoela, nolabaiteko azpiegitura aldetik edo urbanismo aldetik, ez dakit, arazo bat, edola konsideratzen duzuena, eta da, auzoa erdibitzen dela, ez? Hor karretera batekin eta rotonda batekin, eta zuek, historikoki, aspaldidanetik, baduzuen eskakizun bat dela, horrekin zerbait egin behar dela, ez? Agian, tunel bat edo olako zerbait, ez? Eta badakit Itziar, badirela hor, berriak, konta iguzu Itziar. Bai, badira, kontatu nuen, nola, gure ideia da, edo guri gustatuko litzaigukena, edo guretzat izango litzatekena neurria proposena izango litzateke trafiko guztia azpitikan pasatzea, eta goiko partea ustea, oinezkoentzat, biztanleriari osoa, ez? Baina, bizikletan doaztenez, doaztenentzat, eta hori. Orduan, kainaren 2an, osoko bilkuran, udalan, badakizu presupuestoak daudela, prorrogatuta daudela, eta orduan horrekin behar dituzten obra guztia pasatu behar direla osoko bilkuratik, eta orduan adostu zuten 50.000 euro adostu zituzten gure auzoan dagoen arazo hori saiesteko aurre ikuspen edo proiektu edo ez dakitez, azterpen bat egiteko eta aztertzea ber zen motatako neurriak har daitezken edo zen motatako obrak edo egin daitezken, arazo hori saiesteko. Orduan gu oso pozik gaude horrekin, eta presio pixka bat sartzeko, gaudela beti horratzean. Sanduzelaiko lobia. Bai, hortxe dago, Sanduzelaiko lobia, horixe. Guk egin duguna da prestatu ditugu atxikipen batzuk, orduan gure auzoko zenbait elkarteek sinatu dute atxikipen bat, esaten zenolako eragozpenak egiten dizkigun obra hori dagoen bezala irauten baldin badu, eta berrikuntza hori behar dugula, ez? Eta orduan, aurkeztuko ditugu datozen egunotan, baditu bilduta ia gehienak, eta nahiko garrantzitsuak dira batzuk, gehien batzen dituztelako auzokide guztiak, eta baita ere, nolabait kondizio desberdineko bizilagunak ere elkartzen dituela, ez, adibidez. Baditugu, eskolak sinatu dituzte atxikipenak, eskola guztiak eta euren guraso elkarteak ere bai, orduan, hor, aur guztiak eskolara joateko betidanik eskatzen ditugu bide seguruak izan behar dituztela, eta, horregaitik, momentuz, daukaten bideo orain duten bidea da segurua azpitik pasatu behar dute, ez? Baina, politagoa litzateke goitik pasatu alizatea, eta batzuk adibidez joaten direnen aitona monekin eta hori guztia, beraiekin ere joateko, edo anai txikiak baldin baituzten, nahi arreba txikiak ziletekin eta joateko, hori ere eragozpena da, ez? Gora eta bera igo behar dute egun guztian, eta orduan, goitik joatea askoz ere politagoa eta erresagoa eta seguruago baietz izango litzatekela. Gero bestaldetik, Sanduzelaiko auzokide guztien elkartea ere bai, eta hor biltzen dira auzokide pilo bat, ia gehienek, izan ez auzokide guztiak ordezkatzen dituzte, eta oso erakunde handia da, eta gauza pilo bat egiten ditu, eta orduan horiek ere beraien adostasuna azaldu digute. Baita ere komertzio eta erabiltzaileen elkartea, aurrekoan komentatu genuen elkarte hori, horrek ere sinatu du atxikipena, baita ere gure kooperatiba, bigarren faseko kooperatiba da ur beroa eta berogailuak eta banatzen dituen kooperatiba da, hor 5.000 bizilagun gutxi gora bera ordezkatzen du, 2.000 etxe bizitza dira,
eta gainera gehienak, etxe bizitza gehienak badaude errotonda horren inguruan. 4 kuadrante horiek formatzen duten etxe bizitzak dira, eta orduan garrantzia handia du baita ere beraiek atxikipena sinatzea. Eta baita ere jubilatu eta pentsionisten elkartea baita ere, beraiek dira, nik uste dut eragozpen gehienak beraiek dituzte, bai erosketak egiterako orduan, bai paseatzeko orduan, bai mugitzeko orduan, bai osasun etxera joateko orduan, mugimendu handiak egin behar dituzte alde batetik bestera, eta beraientza dira eragozpen handiena gure ustez. Eta baita ere, gure auzoan badago Akodibna da, ezgaitasun fisikoak dituzten pertsonen koordinadora da, eta dago gure auzoan, eta oso kuriosoa da gure auzoan egotea eta horrelako barrera bat izatea, ez? Orduan, beraiek ere atxikipena sinatu digute, eta gero beste auzoko beste erakundeak eta elkarteak ere egin dute. Baina, nahiko guk uste dugu gure auzoan bizi diren bizilagunak eta nik uste dut entitanten nahiko handia ja dute, horri ez dakite nola baiteko erantzun bat ematea, ez? Itziar, gaur egun, esan duzalaikoak ez direnentzat, haiek uler dezaten, nola pasatzen zarete, badago lurrazpiko pasabide bat, horrek zer nolako eragozpenak sortzen ditu? Pasabideak baditu, bai jaisteko eta bai igotzeko, badauka bihurgune bat edo biribildu bat egiten duen malda dago, eta baita ere eskailera batzuk, orduan zuk jaitsi zaitezke biribildu edo aldapa horretatik, edo baita ere eskailera, eta eskailerak egia esan bakarrik erdia jaisten dute, gero biribildua jarritu behar duzu, eta bestaldetik badaude beste bi biribilduak ez diren maldak, baina beti ere dira bi malda, bai jaisteko eta bestea igotzeko, eta eskailerak ere badaude. Hori esango genuke pasabide handian, gero badaukagu beste pasabide bat txikiagoa dena, justo Nafarroako etorbidearen aldapa hasten denean, hor badago beste bat, eta hor ere badago beste malda bat, nahiko luzea dena, eta baita ere eskailerak daude, bi aldetan. Orduan, zer gertatzen da, hor adibidez, bizikletaz baldin bazoaz, lekak jaten baldin badituzu, igual igo dezakezu bizikletatik jaitsi gabe, baina oso zaila da, egia esan, oso zaila da. Aurrek egiten dute, baina ja besteok ezin dugu. Eta gero, adibidez, erosketak egiten baldin badituzu. Zer gertatzen da, gure auzoan komertzial zentroa badagola kuadrante batean, eta beste kuadrante guztitik pasatu behar dira bestaldera. Orduan, klaro, egunero pasatu behar dira. Osasun zentrua ere kuadrante batean dago, eta beste kuadrantetik pasatu behar dira egunero. Eskolak bi kuadranteetan daude, baina bata kuadrante batean bestea bestean. Beste kuadrante guztietatik pasatu behar dira baita ere egunero 2 edo 3 aldiz pasatu behar dira hortik. Orduan, karo, adibidez, seme alaba txikiekin baldin bazaude siletekin eta pasatu behar duzula maldan behera, maldan gora, erosketarako karroekin eta maldan behera, maldan gora, jazizut esango, adibidez aguriek eta taka-taka batekin baldin badoaz, edo muletekin baldin bazoaz, edo horrelako zeekin baldin bazoaz, ez? Eskeda gora eta da bera. Eta egunero pasatu behar hori, ez, errotonda hori. Orduan, gu ez gara biztanle asko, baina garenak egunero pasatu behar dugu hortik behin baino gehiagotan. Orduan, behar dugu horri buelta bat ematea. Izatez, aipatu duzu, hau mugikortasun jasangarriaren, nolabait ere, estrategiaren baitan kokatzen dela, ez? Zuk erran bezala, laguntzen duelako, seguraski ere, oinezkoen eta bizikleta zibiltzen diren hoiei bere mugikortasunean, ez? Eta baita ere, lehen aipatzen genuen, ez? Baduelako bertze mezu bat, ez? Karreterak eta kotxeak jarri beharrean erdigunean eta gainean, ez? Alderantziz, horiek azpian eta zentroan, edo lehentasunezkoak, oinezkoak eta bizikletan, ez? Hori da, hain zuzen, azken helburua hori izan beharko litzateke helburua gainera, orain erabiltzen diren eta orain mahai gainean dauden politika guztiek nik uste dute helburu horretara doaztela, ez? Eta orduan ez dauka zentzu handirik, gure auzoan, gainera gure auzoan egin dira ja mugikortasun jasangarriaren inguruko beste ekintza batzuk egin dira eta beste obra batzuk egin dira, eta ez dauka inolako zentzurik gero hor auzoaren erdian jarraitzea obra horrekin edo errotonda horrekin horrela egotea, eta inork
ez hartzea eta esatea, benga, orain egingo dugu, ez? Eta bai, oso garrantzitsua da, gainera, errotonda horrek kriston trafikoa dauka urte osoan eta 24 ordutan, osea, goizeko 3 ere hor badabil kotxea gora eta bera, eta adibidez, gauza oso kurioso bat gertatzen da, eta hori komentatu izan dugu aurretik mugikortasun, guk badaukagu mugikortasun taldetxo bat hor lan egiten auzo barruan dagoen mugikortasun horren inguruan, eta gauzak pixka bate arazoa jartzen ditugu mahai gainean, eskatzen ditugu behar guztiak, eta batzuk egiten dira eta beste batzuk ez. Baina honetan komentatu genuen adibidez, dagoela gauza oso kurioso bat, GPS-ak, kamioiak eta etortzen direnean ona Iruñara, sartzen dutenean Landaberan sartu behar direla, GPS-ak sartzen dituzte, kamioi guztiak sartzen dituzte gure auzotik. Eta sartu beharrean aurreko errotondatik aldaitekela sartu Landabenera, ez, sartzen dituzte zuzenean gure auzora, eta gero hor egin behar dute 40 graduko bihurgune bat Landabenera joateko. Orduan, horrek ez bakarrik trafikoa handiagotu egiten duela, baizik eta kamioi trafikoa ere handiagotu egiten duela, eta gainera kriston ataskoak sortarazten dira. Porque, claro, pentsatu, zelako, batzutan etortzen dira kamioi oso handiak, eta ezin dute bihurgune hori horrela lehenengoan egin, orduan, egin behar dute astiro, bai, ataskoak, eta adibidez hori, udalak esaten du GPS-ko enpresekin ezin dutela hitz egin, zerbait egin beharko duzu, ze hortik pasatzen dira kamioi guztiak, pila kamioi. Gero adibidez, baita ere, kutsadura oso nabarmena da. Hor inguruan dauden etxe horietan, errotonda lehen esan dudan bezala, errotonda dago, nolabait dago zulo baten barruan sartuta, ez? Berez ja bada zuloa. Ze malda, trenbidetik pasatzen duzunean ja maldan bera doa eta gero igo behar duzu berriro, geografikoki ja badago hor zulo txantzeko bat, baina eske gero gainera inguruan dauden etxeak oso altuak dira. Oso altuak dira, zuhaitzak ere sortez badira oso handiak, baina horrek egiten du kutsadura hori guztia hor kontzentratuta geratzea. Palangana bat bezala. Hori da. Orduan, trafikoa betik pasatu eskero, eta gero tunelak edo ez dakiz zer egin barko luketen hor, baina aspirazioak eta orain teknika modernoekin eta seguru aski kontaminazio edo kutsadura hori ere saiestuko litzateke, nik uste du neurri handi batean. Eta horietarazi behar dugu, esan duzalaiko bizalearen zati handi bat pasatzen dela egunero hortik, beraz, baduela zentzua. Hori beti pentsatu konplikatua dela, gero egin behar dire zenbakiak eta ikusi, ere obrak ze presupuesto behar duen eta ze tamainoko obra den. Hori izango da, seguraski zailena ebaluatzen. Obra ez da erreza, arkitektonikoki ez da bat ere erreza, ze, esan dugunez hor zuloa berez badago, ez? Orduan, pertsonak pasatzeko errezagoa da egitea egin dena, baina trafikoa pasatzeko zuloa egin behar da askoz ere handiagoa. Eta, klaro, maldak ere, maldekin kontua handia izan behar dugu. Eta ez bakarrik hori, gero auzoari zerbitzua eman behar zaio, ez? Bai alde batetik eta bai bestetik. Orduan, zerbitzu hori emateko, edo maldak, edo tunela bukatu dezake oso urrun, edo goitik ere zerbait pasatu beharko da, edo, nik ez dakit, seguro ze motatako erantzunak egon daitezken, edo motatako ideiak egon daitezke hori egiteko ni arkitektoa ez banaiz, orduan ez dakit. Baina egia da, arkitektonikoki oso zaila dira. Klaro, presupuestoaren inguruan ere, edo horren aldetik ere oso zaila da, osea, presupuesto galanta beharko dugu, ez? Baina baita ere egia da, hori nik uste dut Iruña hiri osoaren barne edo nik uste dut hori estrategikoa izan beharko litzatekela, ez? Osea, zu sartzea Iruñara eta horrelako, ez dakit, zulo batean sartzea edo, ez dut uste hori Iruña hirirako hori onuragarria izango litzatekenik, ez dut uste denik, ez? Orduan, bilatu behar zaio, beste motatako erantzuna horregatik esan nuen aurrekoan, eta mantentzen dut, segurazki, obra hau ez dela izango bakarrik udalak egin alduen zerbait, baizik eta nik uste dut beste motatako
finantziazioa bilatu beharko dutela, bai Europa aldetik, edo bai gobernuaren aldetik, edo, ez dakit, ez? Osea, karo, pentsatzen baldin badugu udalak bakarrik egin behar duela, igual udalak errexena da ezatea ez daukagu dirurik hori egiteko, eta hor konpon, baina nik uste dut aurrerago joan behar dela eta espektatibak urrunera joan behar direla. Bueno, ikusiko da ze irtenbide proposatzen dien, oraingoz behintzat, 50.000 euro, zuzer guzti hauek esploratzeko, hemen ez dugu segurazki konponduko, baina, adituak egonen dira hor, buruari ematenea, zer demonio egiten alden. Bueno, eta berri gehiago ere badituzu itziar, aipatu duzu, tailer praktiko doako batzuk egin behar direla, berdintasun batzordea kantolatutakoak, konta iguzu? Bai, berdintasun batzorde badago gure auzoan eta hor zenbait ekintza egiten dute urtean zehar, kurtsoak ematen dituzte, gauza desberdinak egiten dituzte. Gehien bat emakumeei zuzenduta daude, kasu honetan bai emakumeei zuzenduta daude, eta urtean zehar hori egiten dituzte zenbait ekitaldi. Eta orain, prestatu dituzte tailer praktiko eta doako batzuk, eta konkretuki bi dira, bata lehen sorospenak tratatzeko eta erakusteko, hori egingo da ostiral honetan, ekainak 17an egingo da, arratsaldeko 7etan, eta bestea da defentsa pertsonala, gehien bat emakumei zuzenduta, eta hori egingo da datorren asteazkenean, 22an, eta egingo da baita ere arratsaldeko 7etan, bai? Hor, Sandua pasealekuan dago talde hau, eta, sartzeko dago Sandua pasealekuan, baina sartzeko atzetik joan behar da. Por la travesía Sandua 28, hor atzetik, dena den joaten baldin bazara aurretik, eta ikusten normalean lehioak eta irekita egoten dira, orduan ematen duzu buelta eta sartzen zara bestaldetik. Eta, hor apuntatzeko badago, WhatsAppetik egin behar da, orduan nahi bauzu telefonoa utziko dut, esango dut astirotxo, da 6 7 4 9 WhatsApp horretan apuntatu daiteke nahi duenak, eta doakoak dira, osea, guztiak hori animatzen zaituztegu guztiak aurkeztera. Hortxen berdintasun tailerra, erranduzuna, defentsa pertsonalarena ere bai, zoritxarrez egin behar diren, tailer horietakoak. Gauza gehiago esan duzela egin, aipatu duzu larun batean, okerrez banago ikastetxean, 2 urteren ondotik, 6. mailakoek azkenean egiten ahalko dutela, haien etapa horren bukaeraren ospakizuna, ez da, Itziar? Bai, hori da, zorionez aurten egin ahal izango dute, pandemiarekin, aurreko 2 urtetan eskola guztietan bezala, festa hauek ezin izan dira egin, eta aurten ja, eskerrak 6. mailakoak, aldutela egin beraien festatxoa, eskolatik nolabait agurtzeko, ez? Eta beraiek ere disfrutatzeko egun hori. Orduan, ikastetxean egiten da festa oso polita, egiten da, goizetik arratsalderaino diharduena, oso polita. Baskaria ere egiten da, hor familia guztiekin, irekita dago auzo guztiari, nahi duena joan daiteke, eta ikusi goizean dagoen egitaragoa, orain kontatuko dizuet, eta arratsaldekoa ere bai. Eta, giro oso polita izaten da, eta, zorionez, aurten egin aldute berriro, ez? Orduan, goizan hasten da, egitaragoa hasten da goizeko 10etan, nahiko, goiz, ez? Eta, egiten da gazta eta txistorra banaketa bat egiten da. Gero prestatu dituzte zenbait ekitaldi aurrentzat, adibidez badaude puzgarriak, aur guztiontzat, badaude gero jolasak, herri kirolak, badago txapatailerra, badago saboi burbulekin ere jolasteko aukera dago, osea, baino jantziarekin joan beharko da, espero dugu, aste honetan kriston beroa datorkigula, espero dugu hori aprobetxatzea, eta... Justo laun mediaren huria. Justo, espero dugu, mantentzea, ez? Total, aste osoan egon bar baldin bagara beroz gainezka, espero dugu larun batean ere horrela jarraitzea. Gero baita ere, auzoko erraldoi txikiak, konparsa txikiak egingo du bere ekitaldia, eta baita ere eskolako dantzariak, urte osoan daramatela dantzan, eta egiten dute hor beraien
kurtso bukaerarako ekitaldi egiten dute, gero egingo da 6. mailakoei omenaldia, eta gero, sosketa batzuk hor goizean zehar saltzen dituzte zenbait boleto eta sosketa desberdinak egiteko, eta hori goizeko jaia bukatzen denean egiten da hor sosketa momentuan, eta gero geratzen dena bazkaltzera, herri bazkaria dago, eta joaten den etxera, gero buelta daiteke berriro. Arratzaldean berriro badaude puzgarriak, eta arratzaldean ere egongo dira umetxeak antolatutako zenbait ekitaldi aurrentzako, musika ere jartzen da, helduentzako, eta gero oso polita arratzaldeko 7 inguruan edo bukatzen da, eta 7 bukatuko da, eta primeran, giro polita izaten da. Hortxen, aurrek oroitapen txiki hori izateko ere, etapa horretaz, seguraski gaur egun ez dute sobera begionez hartzen eskolarena, baina adinarekin seguraski oroituko dira etapa uste baino ederragoa izan zela. Dudari gabe, heltzen dena, 6. mailakoak nik uste dut beti ikusten dutela, urduritasunarekin ikusten dute, beraien festa dela badakite, eta ez bakarrik, nik ezagutzen dut, esan duzelai eskola nire semean ikasi zuelako, eta urtez urte ikusi dut nola egiten zen festa hori, guk ere egin genuen, urrengoak egin ziren, eta beti giroa da berdina, baina eskola guztietan gertatzen da hori. Naiz eta txikiak izan, ikusten dute, da desberdina gero heldutzen zaren momentuan, eta beste motatako agurrak jasotzen dituzunean, graduazioak eta horrela orain modan jarri diren horiek desberdina dira, baina nik uste 6. mailakoa dela oso polita beraientzat, eta egia da, aurreko 2 urtetan festa hori gabe geratu direnek, pena handiarekin geratu direla. Beti, zikloak behar du itxiera bat, bai, aurrentzat eta gurasoentzat, eta sanduzela hainbesta gehiago ere badituzue, hain zuzen ere, udaburua edo udako solstizioaren jaiaren inguruan, eta ja ostiral honetatik badago zerbait ez da Itziar? Bai, badago, bai. Gure auzoan besterik ez bada ere ekitaldi eta jai pilo bat antolatzen ditugu aldugunean. Beti ezin dugu, baina aldugunean aleginak egiten ditugu. Guretzat ekitaldi hauek egitea beti auzoa betetzea da, auzoa egitea, gure zareak ere nola bait josten ditugu, eta horregaitik aldugunean beti nahiago ditugu edo prestatzen ditugu horrelako ekitaldiak, ez? Orduan, udako solstizio hau ospatzeko, ja ostiral honetan hasiko da egitaraua, eta gure auzoan ere badago beste elkarte bat, deitzen dena Adardunak. Elkarte horretan egiten dira zenbait ekintza gehien bat haur eta nerabei zuzenduta, eta orduan horre egiten dituzte animazioak, adibidez badituzte zankoak eta ibiltzeko ikasten dute, horrelakoak egitea, malabareak egitera, zirkoan eta egiten dituzte trapezistak eta horrelako ekilibrioak eta gauza horiek egiten dituzte. Orduan, urtean zehar, adardunekoak ikus ditzazkegu edozein egiten dugun auzoan egiten den edozein jaialdian beti dago hor bateren bat animatzen, mikrofonoarekin edo zenbait tramankulu pilo bat dituzte edozein momentutan ateratzeko eta gauzak festak pixka dinamizatzeko, oso trebeak dira hori egiten eta eskerrak ditugula hor auzoan. Bai. Zezen suskoak adibidez beraiek ere prestatzen dituzte, eta urtean zehar, aurten egin dute zirko tailerra aurrekin, eta ostiral honetan egingo dute beraien ekitaldia. Orduan, egingo dute, parkean, orain parke hori berritu izan diguten parke berri horretan, lehen patinodromoa zegoen, eta orain ja patinodromoa ez dago, orain dago beste parke desberdina, desberdina da esan nahi dute, jendeak ezagutzen duela patinodromoa bezala, baina ja ez dago. Horre egingo dute beraien ekitaldia, arratsaldeko 8:00, ja beroa pixkat jeitzi denean. Eta horre egingo dute, oso polita izango da, eta baita ere guztiak joan daitezela. Hori ostiral honetan, eta gero pentsatzen dut 24aren inguruan ere egonen dela zerbait? Bai, noski, 23an egingo ditugu suteak. Lehen gure auzoan, ezagutzen baldin baduzu edo noizbait jendea joan baldin bada hortik,
egiten zen, kriston zutea geneukalako hor espazio oso aproposa hori egiteko. Orain instituto badagor eta ezin dugu egin, ez? Orduan, aldatu dugu lekuz eta orain egiten da osasun zentruaren atzekaldean dagoen parke batean, hor dago parketxo bat, eta hor atzekaldean badaukagu beste espazio txiki bat, orduan, hor egiten dugu zu txikia, justo saltatzeko eta ospatzeko pixka bat eta erre behar diren gauza guzti horiek erretzeko. Pertsonak izan ezik, normalki? Noski, bai, hori ahaleginak egiten ditugu, baina, noizean behin, ez. Eta, hor joaten gara, auzokidea joaten gara, afaltzera pixkatxo bat, gure mailak eta aulkiak eta eramaten ditugu, eta, hor egiten dugu pixka bat, afari pixka bat, eta amaiketan, amarrak eta laurdenetan akelarre bat egiten da. Orduan, hor umetxekoak, adardunekoak eta auzoko beste gazteak, normalean gazteak izaten dira, prestatzen dute festa txikitxo bat, akelarre txikitxo bat egiten dute, eta oso giro polita suertarazten da hor, eta, jende guztia ere konbidatzen dugura joatera. Ekaina hau izteko modu askia proposa, eta hoixen ez, udako solstizioari omenaldia eginez. Eta gero, 24an, ostirala denez, egingo da, Sanduztela Ipeñan, egingo da sardina jatea, sardina da bat. Hori ere lehen egiten zen, pandemiarekin ezin izan zen jarraitu ohiturarekin, eta, arratsaldean ara joaten gara, eta, hartzen ditugu sardina batzuk, sagardoa, eta, hor ere giro polita egiten da. Hortxen, Itziar, Sanduzelain, badago giroa, badago zer egin, hain zuzen ere, Itziar Murozu bezalako jendei esker, ibiltzen zaretenak, hortxen ez, herri egiten, auzoa egiten, eta, hoixen ez, Sanduzelaitarrei bizi entreteniagarriago bat. Hori da, bizitza errezago egiteko, divertigarriago egiteko, ze total, agobiatzeko eta deprimitzeko egun guztiak ditugu, ez? Noizean behin hortik atera behar gara, eta bai, gure auzoa oso animatua da, bai. Txikia, baina auzo txiki, paradisu handi da. Hoixen. Hortxen, ekainean bada egitaragua, bada zer egin, mila esker Itziar Muro gaur ere gurean egoteagatik, eta seguraski ikusiko gara, aurrera. Hori da, zuei eskerrik asko. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen 2022ko gazte literatur lehiaketa abian da. Oinarria webgunean daude eskuragai eta aurkezteko epea, ekainaren 17an bukatuko da. Horretaz gain, Antsoaingo udalak euskara ikasteko diru laguntza emanen du. Antsoainen erroldatuta egonez gero, eta ikasleek klaseen 185 hartu dituztela egiaztatzen badute. 2021ko uztailaren batetik 2022ko ekainaren 30 arte egindako ikastaroak aurkeztu daitezke. Eta Arangurenen Iruñerriko udalak eta mankomunitateak informazio eta sentsibilizazio kanpaina bat jarri dute abian. Hondakinekin eta tamaina handiko materialekin poltsak bide publikoan uztea desagerdadin, eta materia organikoaren bereizketa tasak gora egiten jarrai dezan. Edukiontziak txartel bidez irekitzearekin batera, materia organikoaren bilketa bereizia 3 aldiz biderkatu da, baina edukiontzitik kanpoko hondakinak dituzten poltsak gehiago utzi dira, eta horrek kalei kalte egiten die higieneari, osasungarritasunari eta estekiterari dagokionez. Ingurumena hobetzeko 6 tailer egin dira Iruñan 3 R'en inguruan, hau da, murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea larunbat arratsaldean Gazteriaren etxean egin zen. Eta ekainaren 15ean sektore publikoak hiri inguruneetan egindako transizio energetikoari buruzko jardunaldi monografikoa egingo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan. 4 hitzaldiak eta 3 mahai inguru ikusiko dute sektoreka, sarrera libreko aurrez aurre hitzordu batean, eta online eman behar da izena.
Baita ere, Iruñeko udalak 6 udaletxe bizitza berrituko ditu. Urte amaierako San Pedro taldean, 350.000 euroko inbertsioarekin. Sukaldeak eta bainugelak eraberrituko dira, arotzeriak ordezkatuko dira eta berogailua jarriko da besteak beste. Eta datorren ostiralean itxiko da negozio ideia berritzaile eta jasangarriei laguntzeko Pamplona Emprende programako izen emateak. Iruñeko udala eta zein elkarteak ari dira bigarren urtez jarraian hiriko enpresa sarea indartzean. Eta azkenik argazki set bat jarri zen larun batean, udaletxean Sanferminetako iruditegia atzitzeko, iruindarren erretratuekin. Eta arratsalde honetako bigarren elkarrizketan Txuri Oiorekin gaude, bera antropologa da, eta kasu honetan idazlea ere bai, beraz arratsalde on Txuri. Baita zuri ere. Mil esker gurean egoteagatik, liburu eder honekin gainera. Eta zuei zabaltzeagatik. Gladys del Estalen inguruko liburu hori egin duzuena, 5 autoreren artean, ez dela, zu horietako bat. Eta, nonbaitetik hasteko Txuri galdetu nahi dizut, zergatik gaur 2022an liburu hau? Hau izan da Nafar gobernuak bultzatutako ikerlan bat. Uxue Barkoz gobernuan zegoenean, egon ziren olako mugimendu batzuk beste biktimei zegokionez, memoria hori lantzeko eta horrela, eta atera zuten konbokatoria bat, eta guk lera antropologo mugarik gabeko antropologoak aurkeztu genuen proiektu bat, beste batzuen artean, eta guri eman ziguten. Nolabait ikuspegi antropologiko hori azpimarratzen genuelako. Guk aurkeztu genituen beste biktima batzuen izenak ere, Montejurrakoak edo Pasaiako biktimak ere, eta horrela. Orduan zen, beste biktima hoiei buruzko ikerlana, violentzia estatu indarkeria politikoaren biktimak zirenak. Nafar gobernuak aukeratu zituen batzuk, guk aurkezten genituenetatik edo beraiek nahi zituztenetatik 4. Hau zen bat, Gladys, gero Germán Rodríguez, Jose Luis Cano eta Mikel Zabaltza. Egin genituen ikerlan horiek, eta hau da 2018-2019an egindako ikerlana. Gero, beste denbora honetan, egin duguna da pixka bat egokitu, publikatzeko, beste modu batera jarri, informea aurkeztu genuen 19an, baina pixka bat moldatu behartzen gero publikazioa egiteko. Eta horrela egin genuen. Ondoren beste 3 kaso enkargatu zizkiguten, Angel Berrueta, Naparra eta Mikel Arregi. Horiek ere egin genituen, baina horrekin etorri zen gobernu aldaketa, eta gobernu honek ez du inongo interesarik ikerketa hauekin jarraitzeko, lan hauekin jarraitzeko, eta hor gelditu dira. Orduan, publikatu gabe ere gelditu dira, eta orduan, guk argitaratu dugu Gipuzkoako argitaletxe batekin. Eta horrela atera da, justo 43 urte betetzen diren egun hauetan. Erran duzue, beraz, ikerketa antropologiko bat egin duzuela, izan ere hitzaldiren batean ere jarri duzue izenburua, erailketa baten ikerketa antropologikoa. Zer erran nahi du begirada horrek, zer du berezia ikerketa antropologikoa? Gure inguruan ez da oso ezaguna antropologia, nahiko berria delakoz ikasketa mailan eta ere, orduan jende askorik ere ez dugu gure inguruan. Eta horrela, orduan zer da antropologia, jendartea bere osotasunean ikertzen duen zientzia bat. Hor biltzen dira
historia, filosofia eta hainbat arlo. Baina hori, jendartea edo humanitatea ikuspegi orokor horretatik aztertzeko. Orduan, historia barruan dago, filosofia ere bai, politika ere bai, baina historiatik abiatzen gara gaurkotasunara etortzeko, ez? Gaurkoarekin alderatzeko, edo iturri horrek, Gladisen iturri horrek zer ekartzen digun gaurkotasun ontara, bai? Eta balio dezala gaurkotasun hori aztertzeko zer egin behar dugun, zer egin behar dugun eta nola jarraitu behar dugun edo horrela. Nola baitere ez bakarrik egitate hotzak aztertzea edo ikustea simplemente kazetari baten ikuspuntutik zer gertatu zen, baizik eta erailketa horrek edo kasu horrek ez, ze toki duen, ze espazio duen gure jendartean, ez? Ze erran nahi duen, pixkat hori da, ez dela? Azterketa bat, analizi bat, gertaerena eta egoerarena. Eta Txuri, ez dakit, hemen gainera liburu mardula da, ez dugu denbora askorik, baina zertzela da batzuk eman ditzakezu zuen ikerketaren ondorioetatik, zein dira nahi baduzu zuen konklusio nagusiak? Guk banatu dugu ikerlana 3 arlo nagusietan, bai? Memoria familiarra, soziala eta instituzionala. Orduan, familiarrean izan ditugu zenbait zailtasun, bere gurasoak hil ziren duela urte batzuk, parte hartu zuten omenaldietan eta urte askotan, baina hil ziren. Guk hasi baino lehen ikerketa egiten, baina desagertuak ziren. Orduan, haien sentimentu, haien bizipen horiek jaso ditugu nolapait periodikoetatik, baina zuzenean ez. Orduan, memoria familiar hori ezin izan da egin. Anai bat bakarra zuen Gladisek, eta horrek ez du parte hartu nahi izan. Kasu hauetan, beste batzuetan bezala, ematen dira jarrera horiek. Badira pertsona batzuk isiltzen direnak, isten direnak eta hitz egin nahi ez dutenak egoera latz horretaz. Bai pertsonalki mina egiten dielako, jarraitzen duelako mina egiten, edo bai posizio politiko ezberdinak egoten direlakoz. Orduan, ez dakigu Gladisen anaiak zergatik isildu den, baina isildu da. Orduan, ezin izan dugu memoria familiar hori gehiegi landu. Orduan, landu dugu lagun arteko tasun hori. Bi tokitan eginda ikerketa Donostin eta Tuteran. Donostin zeuden Gladisen lagunak, bizitzako lagunak eta militantziako lagunak. Gladis militante bat zen, ekologismoan, antimilitarismoan, antinuklearren inguruan, eta bere lagunak hor jarraitu dute, urte hauetan guztietan, eta haiekin egon gara. Eta gero, Tuteran. Tuteran gertatu zirenez hilketa eta istilu hauek, han hasi ginen Milagros Rubiorekin, Milagros Rubio zen zinegotzi bat momentu horretan, gero 35 urtez jarraitu duena Tudelan zinegotzi izaten, eta bera elementu garrantzizko bat da memoria horren mantentzean, ez? Berarekin egon ginen, gero beste zinegotziren batzuekin, alkate izan zena edo olako batekin ere, baita ere Admar edo ekologista taldeko sortzaile batekin, Alfonso Aranda, gero baita ere beste Aranda bat, emakume bat, lehendabiziko emakume parlamentaria izan zena postfrankismo horretan, eta gainera ikerketa taldearen buru edo izan zena, ez? Horrekin ere, nor gehiago, abogatuarekin, familiako abokatua, Pepe Uruñuela, horrekin ere bai, polizia, guardia zibila batek hil zuen tiro batez, ez? Ebroko zubi gainean, eta Jose Luis Salas edo, zen guardia zibila hau. Eta izan zen epaitua,
18 hilabete bota zizkioten, baina urte bat baino lehen edo horrela kondekorazio bat eman zioten. Orduan kondekorazioak kentzen zuen beste epaiketan bota ziotena, eta geroago, 82an edo, beste kondekorazio bat ere eman zioten, ez? Orduan ikusten da, epaiketak ez duela gauza askorik balio. Eta, Gladisen memoriaren berreskurapen hau egin duzuenez, galdetu nahi dizut Txuri, zer da Gladis 2022an, erran edut, agian bihurtzen ari da, ez? Zuen belaunaldietan gertuko norbait zen, ez? Lagun bat zen. Akaso orain pixkat ikono bat, simbolo bat bilakatzen ari da Gladis? Bai. Garai hartan izan zen ikur bat ez Euskal Herrian bakarrik, baizik nazioarte mailan ere, antinuklear mugimendua pilpilean zegoelakoz, eta izan zuen oihartzuna olako hilketa batek. Gainera, barkatu baino, mugimendu kezale batean, erailketa bat gertatzea ere bera hori bera oso impactantea zen. Bai, festa batean, festa bat zegoen, ekologisten festa bat, antinuklearren aurkako festa bat, Tuteran zentral nuklear bat egiteko asmoa zegoen, eta ez dakigu honen ondorioz edo eraginez edo beste gauza batzuen artean, baina zentral hori etzen eraiki Tuteran. Lemozkoa eraiki zen, hor ere izugarrizko mugimendua egon zen, eta azkenean itxi zuten baita ere, ez? Orduan, Gladis dugu ikur bat antinuklearren kontrako mugimenduan eta ekologismoan. Orduan, gaur egunera etortzen da noski iturri hori, ez? Ez orduan zegoen indarrarekin, mugimendu horrek antimilitarismo, antinuklearen mugimendua oso fuertea zelakoz momentu horretan, gaur egun, igual ez da hainbestinokoa, ekologismoarekin bagabiltza, baina mugimendu sozial fuerterik ere ez dago, ez? Baina etortzen da, gure naino, eta mantendu da 53 urte hauetan omenaldiak eginez bai Donostin eta bai Tuteran. Eta beraz hor mantentzen da figura hori, eta niri iduritzen zait gainera akasorain, ez dakit, berpizte bat ere izanen duela, egon zen etapa bat, hor olatu bat, 70-80 hamarkadan, orain badirudi hasten dela bertze olatu bat, eta seguraski Gladisen figura ere berreskuratuko da beste indar batekin, hori iduritzen zait niri. Bai, eta zu egon zinen Donostin, bota zenuen diskurso polita, eta ikusten da, ez? Gaurkotasun hori, nolapait jarraitzeko gogoa, indarra, bai, eta Tuteran ere bai. Ez zain beste igual, Tuteran joan da nahiko jausten ere, poligonoan aurkako martxak egon dira 40 urtetan, eta 2 urte hauetan pandemia dela eta, baina aurten ere ez da egin martxa hori. Orduan ez dakit zer pasatzen den, badaude bereizketak ere hortalde ezberdinen artean, eta hauekin, aurten ez da egin. Esan dute datorren urtean baietz, auskalo, ez? Hortxen beraz. Garai horretan, Txuri, aipatu duzu, zerbait impactantea izan zela, ez dakit zu oroituko zaren, baina nola bizi izan zen erailketa hau, ez dakit Euskal Herrian, mugitu zuen asko? Bai, nian nengoen, justo egun horretan, eta goiz-goizetik hasi zen zerbait arraroa, ez? Kotxe guztiak desbiatzen gintuzten 20 kilometrara, 15 kilometrotara, batzuk alde batera, gero Gipuzkoatik ere, edo Euskaditik jende asko etorri zen, eta hor egon zen, hori, denboraren eta espazioaren okupazio bat, polizia eta guardia zibilen gandik, ez? Orduan, ongi joan zen festa, kriston beroa egiten zuen. Goiz guztian oso ongi joan zen festa, nahiz eta beranduago hasi, pentsatua zegoena baino, aurreko egunean ere ostiral larun batean egon zen festa eta kontzertuak eta horrela, eta gero, arratsaldean, 4etan edo 5etan, edo ez naiz oroitzen orain zehatz, hasi ziren istiluak. Sartu zelakoz polizia
hor El Prado edo Ebro ondoan dagoen berdegune batetara sartu zen, eta hasi zen pilotak botatzen eta jendea sakabanatu arazten, ez? Orduan egin zuten eserialdi bat Ebroko zubian, nolapait geldiarazteko edo mugimendu hori, ni ez nitzenan Ebro momentu horretan, baina berehala nabaritu genuen denak istilu hori, jendeak korrikan, tiroak entzuten ziren, eta Gladys eserita zegoen zubi horren gainean, eta tiro bat eman zion Guardia Zibil batek. Hor egon dira bi talka bat, bertsio ofiziala eta bertsio herrikoiaren artean, parlamentuak, Nafarroko parlamentuak egin zuen batzorde bat ikerketarako, eta Donostitik lagunek eta kideek egin zuten beste batzorde bat, eta biek atera zuten informea, baina informe horiek ez zuten bat egiten, ez? Oso ezberdinak ziren, Nafar parlamentukoak ez zuen ondorio-horik ateratzen, eta oso eskasatzen. Baina bertsio ofizial hori mantendu zen gerora ere. Zein zen bertsio ofiziala? Trifulka bat egon zela Gladys eta Guardia Zibilaren artean, eta eskapatu egin zitzaiola tiro bat. Horregatik imprudentzia temeraria edo jarri zioten epaiketan. Baina han zeuden testiguak, eta geroara ere testigantza eman dutenak, esaten dute inongo trifulkarik etzela egon, eserita zegoela, eta lepotik atzetik sartu zioten tiroa. Orduan bertan berehala hiltzen naiz. Eta gainera, Guardia Zibilak ez zuten utzi zaintzea momentu horretan eta berehala eramatea. Ez dakit, minuto batzuk, baina desente, jendeak kendu zuten ingurutik, eta ez zuten utzi hurbiltzea, eta gero ja eraman zuten ospitalera, baina ja hilda zegoen. Garai horretan nola izan ziren ondoko egunak erran egon, nola ze impactu? Hori esaten zuen. Izugarrizko mugimendua egon zen, lehendabiziko egun hortan bertan asamblea bat egon zen Tuteran, eta alderdi guztiak, alkatea ez zegoenan, ez dakit non zebilen, eta Milagros Rubio honek hartu zuen indarra hor, eta mugitu zuen, eta asamblea horretan alderdi guztiak ados zeuden, salatzearekin egoera hori, eta polizia eta Guardia Zibilaren aurka egitearekin. Ez zegoen ez alkatea eta idazkaria ere, hurrengo egunean egin zen asamblea ofiziala. Baina bertan, sinatu zuten alderdi guztiak, hor agertzen zen puntu guztiak. Eta horien artean zen indara represiboak hemendik alde egitea, bakarrik municipalak ustea. Eta nahiko urteaietan egon zen olako aldarrikapen bat, indara represiboak kanpora. Orduan, etzen poliziarik, Guardia Zibilarik onartzen edo nahi. Baina, gero hor gelditu dira. Postfrankismo horretan, etzen egon inongo apurketarik, baizik jarraitu zuen frankismoak nola hoala, aldaketa txiki batzuekin, alderdiak sartu ziren parlamentuan, udaletxeetan, ez dakizet, baina frankismo garaiekoak hor jarraitu zuten, eta orduan jarraipen bat izan da. Eta Euskal Herriko bertze puntuetan, Donostian eta egon ziren mobilizazio potenteak. Orduan, hurrengo egunean eta beste bi egunez ere, egon ziren greba orokor oso fuerteak, bai Tuteran, bai inguruan, Tafallan, Lizarran, Iruñan, Euskal Herriko beste hiriburuetan eta beste toki batzuetan, izugarrizko mobilizazio handiak, fuerteak izan ziren, bai? Baina hor gelditu zen zer egin. Horregatik bihurtu zen nolapait ikur nagusi bat, eta aldarrikapen ekologista antinuklearrak indartuta atera ziren momentu horretan.
Bueno, memoriak ere jarraitu du eta oraindik ere loreak ematen ditu, horko liburu hori bezala. Bai. Txuri, bukatzeko elkarrizketa txiki honekin galdetu nahi dizut. Bueno, Gladysena ez da kasu bakana, seguraski, ez? Gaur egun ere baditugu Gladysak 2022an han eta hemen gertatzen dira oraindik ere erailketak eta halakoak, ezta? Bai, momentu haietan, postfrankismo horretan hildako asko izan ziren, eta batzuk nolabait bilduak daude zenbait dokumentuetan, baina beste batzuk isilean gelditu dira, baita ere, ez? Bueno, lan hauek hori nahi dute egin, pixka bat atera kanpora, hainbeste urtez izkutatu den hori, ez? Bueno, orain zailtasunak ditugu ikerketa hauekin jarraitzeko, baina nola hoala jarraituko dira, ez? Bueno, beste kasu askorenak ere, nola ateratzen ditugun, ez? Hortxen, zuen aletxoa halako kasuak argitzeko, kokatzeko, zuek egin duzuen bezala, ez? Testu inguru batean, ez? Jendarte batean erraten zenuen bezala, begirada antropologikoak ematen duen zera berezi hori. Bai, memoria soziala hori egin dugu, memoria instituzionala baita ere, periodikoetatik, udaletxeetako edo gobernuko aktetatik hartuta, edo informeetatik dagoena. Ez dugu izan aukerarik agiri polizialetara joateko, badakizu oraindik klasifikatuak daudela denak, sekretos de estado direla, eta hor ez dagoela eskurik sartzerik ez da ikerlarientzat ere, ez? Orduan, hau da egiaren zati bat, egia da, eta egiaren zati handi bat da, baina egi osoa ez dago hor, ez? Batzuk isildu direlako eta besteak tapatzen jarraitzen dutelako, ez? Beste kasu asko bezala. Hortxen, egiaren zati txiki hori, zati gordin hori, Gladys del Estalen inguruan, Txuri Oio eta Bertze Lauen artean egin duzuen aportazio hori, ekarpen hori, memoria horretara, mil esker, seguro hainbat hitzaldi ere egonen direla horren inguruan, eta bertzenaz, liburu dendetan ere eskuragarri egonen da. Aurkezpen batzuk egin ditugu, gehiago egingo ditugu, tuterakoa falta zaigu, eta liburua hortxe dago, ez da liburu erresa bat, ez da novela bat, ez, saiakera bat da, eta nolapait ikerlanetarako beste iturri garrantzizko bat, gauza asko biltzen direlako zor, ez, baina ikerlan hauek inoiz ez dira bukatzen, ez? Hau, justo, ixten ari ginenean, atera ziren argazki berriak, hor, tuterako batek atera zituenak, edo ateratzen dira testigantza ezberdinak, edo hori bizirik jarraitzen du nolabait ikerlan horrek. Noski, eta haritik tiratzean ere, orduan eta gehiago ateratzen dira. Bai. Txuri Oio, mila esker handiz zuen ekarpenagatik eta lanagatik, eta gaur ere gurean hemen egon izanagatik. Zuri ere, mila esker, eta horren arte. Hauxen dena gaurkoz, Nafarroako euskarazko telebista honetan, bihar asteartean ere hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.